Gela irekiak proiektua. Proiektu berritzailearen izena Aulas Abiertas da, eta Xabier Zubiri ikastetxe publikoan egin zen. Koordinatzailea Kristina Urra izan zen, eta haurhezkuntzan egin zen 2013-2014 kurtsoan zehar. Hona hemen 12 helburuen zerrenda. Helburu hauek proiektuaren helburuak dira, eta amaieran ikusiko dugu ea lortu diren. Hemen aurkitzen ditugu beste 6 helburuak. Orain, espazioaren antolaketa ikusiko dugu. Argazkian ikusten den bezala, gelak 3tan banatuta daude. Gela bakoitzean material desberdinak ikusten ditugu. Hona hemen 3ren azalpena. Lehenengo gela honetan hainbat material ikus dezakegu. Margotzeko astoak, margoak, tenperak, pintzelak, eta bar. Baita material zientifikoa ere, eta ordenagailu bat. Bigarren gela honetan eraikuntza piezak ikus ditzakegu, desberdinak direnak haien formetan eta lotzeko eran. Puzzleak ere aurki ditzakegu, mahai jokuak, punteria lantzeko jokuak eta ordenagailu bat. Hirugarren gelan berriz, liburuak, ipuinak, katalogoak, joku simbolikoa egiteko materiala, idazteko materiala eta ordenagailua aurki dezakegu. Edukiei dagokionez, kurrikulumean agertzen diren edukiak lantzen dira, baina eduki horiek era orokor batean lantzen dituzte, ez lotzeko kontzeptuak espazio konkretu batekin. Gela bakoitza zenbaitetan espezializatuta dago. Esaterako, lehenengo gela ikerkuntza sormena edo ingurunearekiko errespetua sustatzen du. Bigarrena matematika eta hirugarrena lengoaia. Naiz eta espezializatuak izan, gela hauek eduki guztiak lantzeko prest daude. Azkenik, umeek errefortzua behar badute tutorearekin tutoretza orduetan edukiak lantzeko. Jarraituz, egiten diren ekintza motak hurrengoak dira. Lehenak, askeak eta bat-batekoak. Ikasleek erabaki eta antolatzen dute ekintza, eta pizkanaka beraien zailtasun maila handitzen doaz, haie bakarrik bere ritmoarekin. Gero proposamen zehatzak. Egunero ekintza konkretu bat proposatzen da, nahi duen umearentzat dena. Aktibitate hori ohartaulan agertuko da, eta ekintza egingo den gelan ere bai. Azkenik laguntza orokorreko proposamenak daude. Umeek etxetik fruta eraman behar dute, jolastordua baino aurretik jango dutena. Haurhezkuntzako 3. mailako umeek fruta platerretan jartzea arduratzen dira. Gero guztiek batera jan dezaten. Eta 2. mailakoek fruta jan ondoren mahaia garbitzen dituzte. Gainera, urtebetetxeak denak batera ospatzen dituzte. Denboralizazioari dagokionez,
haurreskuntzako 2. eta 3. mailek kurtso hasieratik gela irekien dinamika erabiltzen dute. Lehen mailakoek berriz pizkanaka joaten dira egokitzen eguneroko dinamika honetara. A ereduko umeek euskaraz ikasten dutenekin elkartzen dira, astero 4 saioetan zehar. Lehen hezkuntzako lehen zikloan dauden umeek haurreskuntzako umeekin elkartzen dira, astero 10 saioetan zehar. Garapen faseekin jarraituz, goizeko eta arratsaldeko lan saioak irauten duten bitartean, goizeko lehen 2 saioetan eta arratsaldeko 2 saioetan lan egiten da gela irekien dinamika. 2. eta 3. mailakoek hainbat ingele saio dituzte irakaslearekin, eta gela irekietan dauden bitartean irakaslea ere bertan egoten da. Lan saio etengabeetan lehenengo 2 saioak gela irekiak dira, eta beste 2 saioak ume bakoitza bere taldean dihardu. Ikasleek dinamika hau zertan datzan jakiteko behar zuten formakuntza hartu zuten, eskaini ziren mintegi eta kurtsoetan. Hona hemen gela irekien dinamikan erabiltzen den hainbat material. Aurki dezakegu plastilina, buztina edota jolasak. Ebaluazioa egiteko irakasleek indikatzaile baitzuk jarraitu zituzten. Adibidez, lehen helburua bete izan zela jakiteko, umea ea galderak egiten zituen behatu izan behar zuten. Bukatzeko, proiektua bete den ala ez, esan beharra dago. Lehenik eta behin helburuak ongi bete ziren. Edukiei dagokionez umeek oso ondo onartu zituzten eduki horiek barneratzeko egindako ekintzak. Naiz eta edukiren bat errefortzua behar izan zuen, tutoretza orduetan laguntza eman zieten umei eta kontzeptu horiek ondo barneratu zituzten. Erabili izan duten metodologia, lehen erabiltzen zuten metodologia baino hobeagoa dela uste dute proiektuaren emaitzak ikusi ondoren. Irakasleek ere asko inplikatu ziren proiektuan eta oso ondo baloratzen zuten emaitzak ikusita. Ebaluazioa egiteko hainbat faktore lagundu zieten, esate baterako, behaketa, apunteak hartzea eta irakasleen bilerak. Hau ikusita proiektua bete zela esan dezakegu. Eskerrik asko!